Egunon, elbide honetan, hemen ikusten duzuen elbide honetan hain zuzen, ingeles hiztegi bat utzi nahi dizuet. Hiztegi hau irakasle batzuen artean egin dugu. Egia esan elkarlana izan da hasiera-hasieratik. Bigarren bertsioa nik gauza batzuk erantzun ditut, baina esan bezala guztion lana da. Eta lizentzia ere, hain zuzen GFDL izeneko lizentzia daramalan honek. Beraz, zabaldu alduzue lana eta zuentzat da ikasleekin eta irakaskideekin erabili ahal izateko. Hiztegia elebiduna da. Horrek esan nahi du euskeraz eta inglesez topatuko dituzuela sarrerak. Eta sarrera guztiak zerrendaturik daude ordena batean, ordenamendua inglesak markatzen du, beraz ingles hizkuntzan gehienetan erabiltzen diren, maizen erabiltzen diren hitzak topatuko dituzue 850 hitz inguru. Hitz horiekin gutxi gora bera, 1000 hitzeko hiztegia osatu alda. Horrek esan nahi du, oinarrizko hiztegia erabili aldela hain zuzen, inglesez gauzak esateko, hau da oinarrizko maila bat lortu ahal izateko.